Askotan, eskolan, irteera bat egiten dugunean edo jairen bat egiten badugu eskolan, gero argazki paseak edo argazki aurkezpena egiten ditugu. Ikusiko dugu nola egin era errez batean. Erabiliko dugu trikimailu bat oso luzea baldin bada. Hasteko bagaude aurkezpen batean, badaukago diapositiba bat, eta ni joan naiz gehitzen edo bikoizten diapositibak, jartzeko gero bakotxean argazki bat. Noski, argazki asko baldin badira, eta joan behar baldin banaiz banan bikoiztu, beste truko bat erabilia dut. Sakatu gehi edo gezi maiuskula botoia erabiliz bietan, aukeratu bi diapositiba, eta orain egiten badugu bikoiztu diapositibak, agertuko da hori diapositibak, hori da biak. Eta orain hartzen baditut lauak, berriro maiuskula botoiarekin eta egiten badut bikoiztu diapositibak, bikoiztuko dira lauak. 8 daukatu orain. Aurkezpenak erabiliz joan behar dugu banan txertatzen argazkiak diapositiba guztietan. Gero transizioak eman eta bar. Asko baldin badira, usatu algara pilo bat. Horretarako trikimailu bat erabiliko dugu. Erabiliko dugu PowerPoint. Zabaltzen badugu PowerPoint, eta zabaltzen badugu berri bat, presentación en blanco, kenduko ditugu testuak, eta PowerPointek bai dauka aukera berezi bat. Insertar menu barruan badaukagu álbum de fotografías. Sakatzen badugu gainean, nuevo álbum de fotografías, agertuko zaigu menu bat. Hemen eskatzen dizkigu argazkiak, orduan sakatuko dugu artxibo edo disko, nik hemen badaukadia gordeta argazki batzuk paisaia batzuekin, hartuko ditut guztiak, eta esango diot insertar. Eta hor nahikoa crear. Agertu dira banan eta bakoitzean argazki bat, lehenengoan agertu da álbum de fotografías edo, kendu aldugu nahi badugu diapositiba hori, eta behin eginda gordeko dugu. Guardar como, gordeko dut escritorioan, hor dago izena, presentación bost, guardar. Orduan, txikituko dut, eta orain joango naiz drivera. Hemen nago aurkezpenean, baina nire drivera joango naiz, eta nire driveen igoko dut aurkezpen hori. Orduan egingo dut berria kargatu fitxategia, bilatuko dut eskriptorioan aurkezpen hori, bosta, kargatzen ari da elementua, eta behin kargatuta, behin amaituta, zabalduko dut, eta hor bertan badaukat aurkezpena eginda. Bihurtu da bere formatura, orduan orain Google aurkezpenen formatuan dago, eta orain egin behar dudan gauza bakarra da, berriro nahi ditudan transizioak eta bar jarri. Adibidez, nahi badut transizioak jarri, guztietan, jarriko dut. Transizioak guztien txat, disolbatu adibidez, eta aplikatu diapositiba guztiei. Orain, egin behar dudan gauza bakarra, izango da, hori, publikatzea. Lehen egin dugun moduan, egingo dugu argitaratu sarean, egingo dugu zein bat denboratan egongo dira pasatzen, aurrekoan ikusi genuen, zite batean jarri nahi baditut, kapsulatu aukera erabiliko dut, eta esteka baten bidez bidali nahi badut, honela egingo dut. Egingo dugu honela, 3 segundoetara pasatuko dira, aukeratuko dugu astea hasi bezain laster egiten, edo gu klik egiterakoan, edo gu pasatuz behan agertzen diren geziekin, eta gero kopiatuko dugu esteka. Esteka kopiatuko dugu, eta hor bertan esteka kopiatzen badugu, eta itxasten badugu, ikusiko dugu nola kargatzen den aurkezpena, eta aurrera doan 3 segundu pasatu eta gero.
Noski erabiltzen badugu beste aukera, kapsulatzearena, eta berdin egiten badugu, kopiatu kodea eta bertan, edo site batean, blog batean, itsatsi hor bertan ikusteko.